Durangoko liburu eta disko azoka 60. edizioa iritsi da. Azken 4 egunetan Durango euskal musikaren oinarria izan da, musika eta liburuak batez ere. Datorren erreportajean bertan bizitakoa izango duzue, bertan izan diren musika taldeen eskutik. Gaur gurean, Durangoko azoka. Uxuek Erjeta, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Lehenengo diskoa aurkezten, hemen Durangoko azoka, lehen aldiz, azokan. Bai, lehenengo aldia hemen estandan beste alde neoten naizena. Ondo, debuteko diskoa ekarri duzu, zer topatu dezakegu bertan? Bueno, topatu aldituzue, idatzitako 9 kantu, barru-barrutik idatzitako kantuak, hori, etxeko 4 pareten barru, hoxenik idatzitako 9 kantu. Aurretik musika esperientzia bazenuen edo? Bai, egia esan urte luzez, hori, umean nintzanetik beti eukiet musikakin, konexio hori, eta duela esango nuke, 10 bat urte edo nire lehenengo taldea eukinun, musika taldea, trikitixa eta panderoakin baita horribil izan naiz gauza ezberdinak iten, eta duela 2 urte hartu nuen erabakia beste bide berri honetatik, tira pixkatiteko bide horri, eta gaur arte. Beraz, abentura berri bat, musikari lotuta beti ere. Bai, beti. Durangoko azokan jarraitzen dugu, Josepa Tapia dago nire ondoan, eta berak ere disko berria ekarri du azokara, Mr. Eleizegi. Holaxe da, nire 10. diskoa, bakarka, Koldorekin, Koldo eta biok aspaldi zautu genuen elkar, eta hauxe da gure 10. Testu guzia berak eginak, nik musikak, eta 9 kantu proposatu ditugu, eta gainera uste dugu guain arteko onenak diala. Toma. Musikalki soinu txikitik abiatzen zara, baina musikalki ere gauza asko entzun daiteke, bai zure musika bidean, bai disko honetan ere ez. Ja urte asko musika zaleak gara, esango nuke gure droga ere hoxe dela, eta ordu guztietan ez dugu besterik egiten musika entzun baino, eta azkenean gure lanetan ere ikusten da. Hemen Durangoko azokako egunetan, Joseba Tapiaren postuan, hortik aurrera, zuzenean imaginatzen dut. Udaran asko ibili gara, eta guantxe Tapia Teleturianen geldiune hontantxe, aprobetxatuko dut disko hau pixkat promozionatzeko, eta gero berriz ere ekingo diogu Leturia eta biok, taldearekin. Ederki, gozatuko diskoarekin eta zuzenekoan ikusten gara. Eskerrik asko! Oñatiko musikariek bat egin dute estan batean eta tartean Malko taldea daukagu, Anje eta Maili, eta eskuartean disko berri bat, zer dago bertan? Min mugak deiketan da, disko berrixa, 8 kantu osatuta dau, eta gura izan du disko berri honetan heldutasun desberdin bat erakustia, eta hori oso pozik gauz maitzakin. Anje, taldea sorkuntza aldetik potentea bil, lehen urtean disko bat, aurten beste bat, ari zarete kantuak sortzen, errepidea erretzen, gustora. Bai, hori da, gu oso gustora gauz, azkenian gube laguntalde bagara, eta gure artien denboria pasekin oso ondo pasekin du, orduan gure artien denbora hori aprobetxagoaz musikekin gozada egizaz. Maili, imaginatzen dut disko berriak kalean, urrengo asmoak zuzena aurkeztu izango dela, ez? Bai, urrengo kontzertua justo aurkezpen kontzertua oinatin inbiu, Gaztelekuan, eta gogotxu kontzertu berriak emuteko eta disko berri hau aurkezteko. Hoxe, Malko taldearen disko berriena, hemen, Oñatiko musikarien eskutik. Jon Basaguren dut ondoan, Izaki Gardenak taldeko kidea, eta Izaki Gardenak ere, disko berria ekarri du Durangoko azokara, Sitxak izena duen lan berezi bat. Bai, hasieran azkenekin oso ondo ze izango zen, eta azkenean bihurtu dugu LP bat, baina 2 zati desberdin dituena. EP bat berria, izango lukea aldean, 4 kantu berrirekin. Eta gero behaldean aprobetxatu dugu diskoetatik kanpo argitaratzen joan garen bitxikeriak eta biltzeko eta txukun argitaratzen.
hainbat urtez lozorroan egon eta gero, berriz ere martxan banda, Orube diskoarekin, kontzertu andana eman dituzue eta batzuk edarrak ez? Denak edarrak ez? Bai, bueno, beti dago baten bat isa arrazoirengatik beste baino hobe ateratzen dena, baina bai, orokorrean oso pozik gabiltza jotzen, eta pixkat horti dator ere puntu hori nahi genuen grabatu ere bai, eta hau da honetan bueltatu estudiora Josebarekin, taldekidea dugun Josebaren estudiora jo dugu, eta bueno, pixkat orengo gotxo gaudela aprobetxatzen. Izaki Gardenak diskoarekin batera, hemen Alde Iluna estandean badira beste hainbat gauza ez, aipatu zer duzun? Azkenean Libe Kortazar eta Ion arteko proiektua da Alde Iluna, eta dauzkagu Izaki Gardenakenak, dauzkagu Pasadenarenak, eta dauzkagu Liberen diskoak ere bai, eta horixe da eskaintzen duguna. Hoxe, hemen Izaki Gardenak taldearen berriena, eta Alde Ilunaren hainbat produzio. Eskerrik asko, Jon. Zuei, mi esker. Nere ondoan Jon Kast daukat, debuteko disko bat atera du, urte asko musika errepidean hainbat egitasmoetan, eta orain, bakarka, turi izenpean, disko berri batekin. Hori da, lehen diska ilusionatua, zoriontzu, eta, bueno, superpozik. Zer topatu dezakegu diskonen barnean? Denetarik dago, nik esango nuke Mixback dela konplexurik gabe eginiko diska bat da, eta denetarik dago, bai estiloz, baita ere letretan, eta hitz egiten dudan gauzetaz, baina, bueno, lehen diska bat izateko edaten du leku asko da. Dam izena jarri diozu disko honi, eta hitz horren atzean badago esan nahi bat ez? Hori da, sigla batzuk dira nogazale, adardun, marikoia, horrela, baina, bueno, gero oso sonoroa da, dam, ere. Hau hitz hauek izan zirelako, bere garaian, hori, holtzetara igotzen hasi nintzenean, ez nik zuzenean entzun nituena, baina bai lagunekin zaten zute, estenatokian, hau, ibili bara daude superdrogatuta, bueno, beti dauden honelako gauzak edo luma baldin badukazu, baina ez daten dizkizutenak. Baina egin nahi ditut aldarri, orduan, hori, aldarrikatzailea ere, bada diska, denetari dauka. Ongi, imaginatzen du, diskoa kalean, zuzenean aurkeztea izango dela zure intentzioa, ez? Hori da, nik gainera nire burua beti ikusten dut zuzeneko artista bat bezala. Bueno, gustatu izan zaiala prozesu hau ikaragarri eta diska bat fizikoan eukitea, baina zuzenekoetan gozatzen dut gehien, bira hasiko da Zornotzan nire herrian, eta hortik aurrera, ea nora eramaten nauen damek. Ederki, hemen, elkarren estandean, Jon Kasen disko berria. Erosi. Bueno, edo etorri bizitan, egin kuku bat eta nik emango dizizotea, inak eta daukadan. Bai, mi esker. Esker. Maiderrekin nago, aurten ere, estanpapioa hartu du, disko berria aurkezten ari da, musika bideko bigarren emaitza. Hori da, nire bigarren bakarkako lana plazaratu dut gaur, jaz nire lehena zen eta urra nahi nuen piskata abentura hori segitu, bertze bide bat hartu eta hemen izan ere. Zer topatu ezakegu disko honetan? Zer dago disko berri honetan? Diska berri honetan popago da eta gitarra asko gehiago bada, ere, bai. Imaginatzen dut, diskoa kalean intentzio izango dela zuzenean aurkeztera, ez? Bai, hori da, bai. Zerbeita musika entzutea, bai bakarrik zure etxean eta, baina bertze zerbeita ala ere, konzertu bat egitea eta erakustea ere zer egiten aldugun, zenta ez da bakarrik musika konzertu bat da, ikusgarri bat da. Hoxe, Maiderren bigarren diskoa eskuratu nahi duena, hemen. Nik ez dakit nora. Abdullah Kalan bezala, gaizki, baina oitzen hasia, bido 3 metroko poesia. I love Silitia. Ez dugu lertu gauza paperenek. Zintza! Dela zuri utzi dute. Kafetegi gentrifikau baten. Reparazio duko nazaio, azkenean badare. Silitia taldeko lagunekin gaude, bereiek ere disko berria ekarri dute Durangoko azokara, duela zenbait hilabete atera zen, baina hemen dago fresko, ez? Oso fresko, más fresko que nunca. Zer dago diskonen barnean?
Zema, kanta diz? 14 kanta. Eta bi interludio. Bai, hori da. Musikalki esan daiteke, Silitiak proposatzen duena garatuz joan dela denboraren poderioz, gaur egun laukote bezala aritzen zareta gertokian, diskoa biko formatuan garatu zen gehien bat, eta talderen beste aro baten azken emaitza dela esan daiteke, eta aro berriaren lehenengo zatia, ez? Totalki. Bai. Inoz ez dugu esan olako berbakin, baina bai, holantzi da. Osa, metamorfosis baten gagoz, ontsi momentun. Total. Diskoa zuzena aurkezteko para izan duzue aurreko hilabeteetan, eta duela egun pare bat hemen ahotsenean aritu zinaten, eta plaza beteta, aretoa beteta, eszenatokia sutan eta jendea bero. Bai. Oso politxe izan zen hemen ahotseneako kontzertua, bai. Oso gustora. Izan daiteke, Silitiaren diskoa kondo daudela, eta diskoak disko dira, eta entzun eta grabatu behar dira, baino zuzenean dago talderen magia, ez? Bai. Ados, koldo, bai. Hori da, holan da. Zuzenien ikusi behar gaituzue. Azoka egunetan hemen, baina hemendik aurrera errepidean eta gertokietan, Silitia taldea. Beste urte batez, Bonberenea ekintzak ere, eztanda jarri du Durangoko azokan, hemen ditugu etxeko bikide, eta berriz ere, disko pila bat, urte hauetan guztietan, egindako uzta ederra. Bai, urtero saiatzega zoze berriak hartzen, bai, hainbat taldeekin, hainbat gauzakin, da urtero bai uzta zarra ere bai ekartzegu, Bai, kamisetak, bai diskak, aspaldikok, azkenen saiatzega denetik ekartzen, eta jendeak erusteko, eta entzuteko. Bonberenea etxea, Tolosan dagoen gaztetxea da, leku okupatu bat, makina kontzertu egiten dira bertan, baino urteak dira ere diskoak ateratzen direla, eta uzta, paroa egun erreferentzitik gora, ez? Bai, ja da bastante ate diteu, zehazki zenbaki ez dakit, baina bai, asko. Eta urtero 6 bat sartzea 8, segun urtea 3-4, eta pixkanaka goraka baz. Eta hoixe da, nobedadeak aurten ere, Durangoko azokari begira, urtean zarategien diskoak, hemen, zeintzu ditugu nobedade? Nobedade bezala, ekarritegu argazki bat belainoan, taldean diska, Rodeo zestoarren diska berria, gero ere bai Losado taldean diska berri bat, Arima taldean beste diska bat, Antiregimen taldean diska, eta Ondarruko Dena taldean diska. Aurten 6 nobedadekin gatoz, eta Aitorrek esan duen bezala, postuan hala ere, azkeneko 25 gora urte dijoa okupatuta espazioa, baina azkeneko 25 urteetan ateaian disko ezberdinak bai ekartzeikeu. Hauxe, guzti hori hemen, Bonbereneko estandean nobedadeak eta disko zarrak. Agurra! Azokan jarraitzen dugu, kantaita gunean nobedade batzu baira, disko zarrak ere. Kasunetan, Olatzugazi dugu gure ondoan, berak ere disko atatea zuen pareat urte, eta hemen topatu dezakegu, ez? Bai, hemen gaude, eta erakusten kantaitaenea sortu gendun produktor hau, eta honekin ateratako diskoak, bi aurkezten ditugunak. Komentatzen ari ginen mikrofono itxian, ez? Disko baten bizitza laburra dela askotan, baina kantu ederrak badaude zure diskoan, ez? Asmoa behintzat ez da izaten labur irautekoa gure kasuan, ez? Betire kantu bakoitza egiten degunean, irauteko edo asmo horrekin sortutakoa, ez? Atemporalidade bat eman nahian behintzat izaten da, beraz, diskoa berak ere iraun dezala. Zure diskoaz gain, Benito Lertxundiren Gernikako kontzertua daukagu, viniloan, CD-an, da beste hainbat soportetan, ez? Bai, hori da, guk azkenengo argitaratu genduna, gure produktora honekin, horixe, Benitoren azkenengoa, zuzenekoa bere agurraren, agurrarekin batera, utzizun lana. Zuzeneko bat, niretzako oso garrantzitsua zen, beak zuzeneko bat ustia. Azkenengoa izan zalako 2005-koa, eta gordutikan ez zuen gehiago zuzenekorik egin. Eta nire ustez, bera beti izan da zuzeneko artista bat. Gernikako kontzertua grabatu izan zen, eta orduan oso niretzako bereziki pozgarria. Berak aztarna hori ustearena. Hoxe, guzti hori, kantaitaenean. Musika zuzenen estandean dagoen beste disko bat, The Martins taldearena da. Zer topatu dezakegu bertan?
Zazpi kanta, lehenbiziko gauza. Astearte gazteak, ze taldea The Martins da, asteartetan esaiatzen dugulako eta gazte garelako. Así que, bueno, rock and rolla, rocka igual, hobe esan da. Eta, bueno, pues, kanta zuzenak, 3 kanta inglesez dira eta bestiak euskeraz. Eta lanean jarraitzen, así que, bueno, rock and rolla eta gora Nafarroa. Ederki, The Martins, nundik zatozte zehazki? Bugatik, Altsasundoko herriko bat, txikia, baina, bueno, badaukagu hor indarra rock and rollean, eta, bueno, jarraitzen dugu hor lanean baita. Aurretik beste abentura musikaletan ibiliteko azarete? Bai, ni gitarjolarekin, keparekin, baneukan beste talde bat, Pospol, baina, bueno, proiektua hil zan, da, bueno, bain Boni eta Mikelekin hasi geha, eta gogokin. Kepa, disko, The Martins aldea zuzeneko talde bat da, ez? Bai, agian gure puntu fuerteena zuzenekoa da, eta hor uneko eguna ematen dugu. Horrela begira, ze asmo? Konposatzen ari gara abestu berriak, eta ikusiko dugu ea zerbait grabatzen dugu hemendikan gutxira, edo luzera, ezakit. Ba hoxe, hemen, rock and rolla sakanatik, The Martins. Markel Gomezekin gaude hemen Durangoko azokan, bide izenpean bidea abiatu du, eta bide horretan disko berriak dekartzazu, ez? Bai, hori da. Bada nire lehenengo proiektua nire abesti propioekin, eta, pues bueno, 10 kantuz osatutako diska bat da, eta hori, pues, pixkat bizitakoen inguruko letrak, pues hor jarrita daude, eta... Aipatu didazu, aurretik ere musika bidea egin ezola, hainbat taldeetan jotzen, hau berezia da, zure kantuak dira, zure bakarkako proiektu bat, non kokatzen da musikalki? Oso txarra naiz, jartzen etiketak tabar, bizitzan eta musikan ere bai. Eta, bueno, pues, esango nuke pop rock bat, ez dakit, hemen ondo handitudan Izaki Gardenak, pues, kriston eragina izan du, pues, nire musika egiteko eran eta bar, eta, pues, bueno, horrelako movida bat, bai. Ba, disko berriak ezagutu nahi dituenak, hemen badu aukera bat, bide izenpean, hemen. Leiotikan taldeko gorkarekin nago, aurten disko berririk ez, baina nobedadeak bai. Bai, hori beti. Lur diskoaren edizio vinilokoa. Hori da, nik uste dut Lur gure bigarren lana izan zela, aurten izan da bere 25. urte hurrena ja, hori dira beste 25 urte, mendearen hasieran, bueno, oraindik ez zen, baina bai, mendearen hasierako lana, eta behartzun ikuste viniloko zea hori behartzun, beti da izen da, hor daukagu Indioa, hor Sitting Bull, Joaquin Resanok, Margolari Iruindarrak egindakoa, oso portada potentia, eta, bueno, pues, izan da beti gure kultoko diska hori iluna, eta asko maite genuen ere bai, eta nik uste edizio zor geniola edizio hau, ez, lanak. Leiotikan taldea, ia 30 urte errepidean, azkar esaten da, ez? Bai, 30 urte eta behitu, ukondoakin horrela, baina gogotxu, bai, hementxe, eta nik uste ongi gabiltzala, kontzertuak ematen inoiz baino beki, moldatzen gara ongi, nik uste energia daukagula eta goguekin gabiltzela, eta nik uste gure proposamena hori dela, ez punk rocka, energia eta, bueno, mantentzea pixka bat horri, ez, rebeldi puntu hori eta, bueno, pues hori mantentzea, nik uste orain, pues gogukin gabiltzela eta gasolina badaukagula orain dik, bai. Ba hoxe, Leiotikan taldea, Txorimalo Recordsen babesean, hemen Durangoko azokan. Bestiak, tatu aiek dira, memorian, dantzan gelditzen dira, azalean izerdiz, irteten ez badira, enez fio, enaiz. Enez fio. Lider Hernandorekin gaude, bere egitasmoarekin ari da hemen gaur Durangoko azokan, eta Muturrez Zerura izeneko diskoa ekarri duzu, zure bigarren iraupeluzeko diskoa, ez? Hori da, bai, 8 abestiz osatua, hasiera batean esan behar dut EP bat izan bertzela, 6 abestirekin, baina azkenean extenditu genuen eta konkretuki introa eta bonus tracka gehitu genizkion, beraz 8 abestirekin ja LP edo luzea bihurtua bai. Debuteko disko, orain dela urte pare bat argitaratu zen, orain berria dator,
biran egon zara aurreko urte osoa Fermin Muguruzarekin, sorkuntzaldetik, atera duzu denbora, gauzak egiteko, ez? Bai, ez dakit nondik. Osa, nioain pentsatzen jarritara ez dakit nola izan den, baina egia da denbora libre asko kendu didala birak, beste gauza asko eman dizkit, baina inspirazio asko etorri dela. Ez dakit, jende berriarekin, leku berrietan, Ferminekin denbora guzti, asko, harreman eukitzen eta hola, ez dakit, inspirazio gehiago etorri da, ez dakit. Aurreko diskoa musika beltza, elektronika, soula, popa, hainbat giro topatzen genituen, imaginatzeu disko berrien ere antzeko gauzak badu dela, entzun duguaren arabera, baina gauz berriak ere, ez? Bai, ala da, esango nuke esentzia mantentzen duela, ez? Ni nire ahotsa eta nire abesteko modua eta niri gehien gusten zaizkidan estiloak, baina kasu honetan esango nuke disko arregitsuago dela, alaiagoa eta dantzagarriagoa. Nik uste jo degula gehiago funkera eta disko musikara, ora 70-80 hamarkadako soinuetara, baina ekoizpen berriago batekin. Hoixen, lehen diskoa eta bigarrena hemen, Beleren estandean. Etorri! Musika zuzenean estandean dagoen beste nobedade bat, Zugaren disko berria da, Gernikatik dator, hainbat urte beste musika egiten zendutan ibili ondoren, orain bakarkako bidean. Bai, hori da, lehenoko biderra durako azokan eta benetan eskertuten hau, lekutsu hauen izetiarren nielana apurtxu bat plazaratzeko eta besteri bai, horretara torri gara. Ze topa dezakegu zure debuteko disko honen barnean? Diskoak orokorrien bi arloti doaz, batzuk oso poperoa dira eta beste batzuk baladan txerako gitarra soiez dagot soiez egindako kanta dire, ez dakit alik eta simplen grabatuta eta batzuk, beste batzuk produzio gutxirekin, baina, apurua minimalista, horti zentzutik. Vinilo ederrean argitaratu duzu lana, Iparagirre rock elkartearen laguntza izan duzu, eta hemen argitaratua dago, beti ere lagungarri, ez? Bai, egize da, entzaiatu eta bai Iparagirren eitzen dugu, gure egitasmo propioak kontzertuak eta bai bertan antolatzen dugu, eta azken batien, gozada bat da, alako jenteagaz inguratute egotie, eta zuri guztetan jartzen pasino hori era kolektibo batean eraman alizatie, beti bebai pentsaten bestien gan, zela ni bakarrik edo Einer bezalako talde bat edo, baizik eta danok garela parte horrena. Ilargerekin gaude, disko berri ekarri du, bere musika bideko hirugarrena, zer topatu dezakegu bertan? Da Doluaren inguruko disko bat, pop, rock, estilokoa, elektronika batzuekin. Eta dira disko fisikoan berez dira 8 kanta eta 3 olerki. Hori kantek hitz egite dute Doluan inguruan, batzuk dira dolu mota batzuen ingurukoak. Gero beste batzuk, doluan sortzen diren egoera batzuen ingurukoa, eta gero bestiak, doluan dazkagun besoien ingurukoa, ez? Bat da kuadrillari eta beste nire bikoteari egindako kantak. Eta gero disko fisikoan, horretaz gaine badaude hori esandakoa 3 olerki, eta olerki horietan garatzen da doluaren inguruko, historio moduko bat. Musikalki bidea abiatu zenuen giro akustikoetan, denborarekin parametro berriak sartzen hasi zara, ez? Bai, hori da, oraintxe bertan talde bat daukat, talde horretan daude Mikel Zubiria eta Manu Moro. Eta, Mikel bateria jotzen du, Manu gitarra, nik kantatu itet, eta, gero dazkagu, baseak ere lanzatu. Durangoko azokan geroz eta ugariagoa dira taldeek egindako estandak. Kaso honetan 4-5 talde batu dira, disko berriak aurkezteko. Gurekin dugu Ainke taldeko Igor, eta beraiek ere diskoa hemen dute. Zer topatu dezakegu bertan? Arratsaldeon. Laburtxo baten dugu 5 kantukoek, gure kontutik autoekoiztute. Gure taldeko gitarristi Gorka beste talde batek garraion sortuta dauena, bere kontuz laguntzagaz aurrera eroen dugu. Eta bertan gure 3 kantu original, gero bertsino bat NoFX-en taldien bertsino euskeratu bat, eta gero kantu akustiko bat, bertsino akustiko bat. Eta gero gure partetik disko sarpare bat ditugu aurretik beste kutsu bataz, punk rockera bidatuteko EP laburtxo bat, 5 kantu duna, horixe. Estaldean dagoen beste talde bat, Raider da, zuek, disko berri bat hemen eskuartean, ez? Egiz izan artean atara barri dugun disko da, gure lehenengoa. Orduen, momentuz esperientzia honen ditu eta ia posik, ineko lanaz eta
Nire ondoan oier dago, Garraio musika taldeko bateria jolea, eta disko berriak arruzua urten honea. Bai, gaur aurkeztuten dugu, eseren alde atera dugun azkenengo lana. 4 abesti barri eta igaz ensaio gelan grabautako beste 5. Eta egiten duguna da pop-punk amerikano estilo bat, baina apur bat aktualizabagoa gaur egungo kutsuagaz edo. Hoxe, disko berriak eta talde berriak nahi dituena, hemen. Urte asko lozorran egon eta gero, Latzen taldea bueltan da, eta bueltan da Durangoko azokara. Alde batetik, Latzen itzulera polita, atortxun lehenengo emanaldia, Lakuntzan gerora bat kontzertu, taldea potente. Bai, egisa zen goguekin buelta gara. Egisa da, buelta honetan gura geben, behin buelta bezkeo material barrixekin buelta itea. Eta bai, urte zua ebili gara gaur aurkezten duen denboraren horbainak diskua lantzen, grabaiten, eta tope gabiz, bai. Elkartu ginean eta erabeki gebenean bueltatzia, ekikun sala buelta bat pegarik, eta material barrixa ingoen denula, baina justo tartian sartu xakun atortxu rokeko gonbidapena eta onartu geben hori. Baina harraposkun onjoegan material barrixa eukitzeko oso goiz. Bai inguna da, geratu jotziari eta material barrixakin disko barrixatara eta hortik aurrera, kasuntan urtarrilatik aurrera, hasiko gara joten berriro zuzenekuak eta sartuko ditugu bai kantu zarrak eta bai disko berri honen kantuak ere. Eta disko berriko nobedade bat, zuzeu, gitarra jotzen. Bai, egia esan, hasieratik kide bat bezala hartu naute, familiko beste bat bezala. Gutxi gorara duela urte bat, hasi zen netzako dana ere, eta urte hau izan da oso intensua, bai material zaharra eta taldea bezala dana engranatzen ondo, material berria ere, kontzertu tarteka, eta oso gustora. Latzen, kantu zarrak eta disko berria. Eskerrik asko. Eskarik hasi zuen normaitatu behar den Norden norkanpoan kurtu behar den jaikoa Norderen gainekoa karaman diru zakroa Elitza ez jarraitu, harren buruan ditu Hamaika mandamentu eta beskain beste ikur Argita ukaberak premietan aieran Etxetik alanera eta lanetik etxera Okei urte larri launaldi bat ezitzea Burutik taldeko lagunekin gaude, Peio eta Kapon ditut ondoan, eta Burutik taldeak ere disko berezi bat ekarri du aurtengo azokara. Kapon, zer aurke ezakegu disko honetan? Ipuinak, 3. diska, 4. estudioko lan, esango nuke, da diska motza, esan dezagu zazpi bestikin, da bilduma bat, esango nuke, abesti bakoitzak historio moduko bat kontatzen duena, pixka bat politikorantz begira, eta, soinuan aldetik pixka bat gurea, baino pixka bat modernoago, igual, esango nuke, zale da idez. Aipate du disko berezia era, ze diskoaren zati bat hemen daukagu, baino beste zati bat, egunotan Durangon gauzatzen ari da, ez? Hemen baduzu tramankuluak, sinte bat, ordenagailoa, mikro batzuk, gitarra, Peio, hemen lanean. Horrengoz bai, honen idea da, pixkat diskari eta Burutik egin duen musikari beste soinu bat ematea eta bere soinuarekin pixkat experimentatzea. Eramateko doinu pixkat elektroniko batera eta hemen gabiltz abestiak egiten, ekoizten, konposatzen eta jarritu kasko batzuk ere jendea entzuteko prozesua eta nola egiten dugun hemen zuzenean, ez dakit, uste dugu interesgarri izan zen ideia, hasi que... Hoxe hemen, Burutiken estandean, disko berria, musika jolasak eta denetarik. Maialen Ibarra dut ondoan, disko berria aurkezten ari da, 16 segundu izena darama, esan daiteke zure bigarren emaitza, ez? Bai, estudioko bigarren lana,
Eta, bueno, hau ja lan luzeagoa, lan potoloagoa, indugu lan handia, orduan oso pozit, kalean egoteagaitik. Zer topatu dezakegu bertan? Ba, bueno, nik uste dut pop-rock soinua berez gehiengoa pop-rock soinuan murgiltzen dana. 11 kanta dauz eta sarrera bat, Firmen Uriberekin egindako sarrera bat, kolaborazio batzuk ere dauz, orduan, bueno, denetarik aurkitu daiteke hor. Ezagutu genuen, zure debuteko lana, aipatu duzu EP lan bat zela, lan txiki bat, orain ja disko luzeago bat, eta musikalki ere imaginatzen du garapen bat egon dela bidean, ez? Probatzen gauzak, saiakerak egiten. Bai, pizkat hori, azkenengo urtean egon gara jotake hor, estudioan pizkat bebai nire soinua aurkitzen eta dana. Nik uste dut lortu dugula soinu oso niretzat, bueno, polita eta oso gustoko dudala, oso eroso sentitzena soinu horretan. Eta, bueno, nik uste dut igertzen dela lana disko honetan eta oso pozik. Karma taldeko Miguelekin gaude, taldeko bateria jotzailea. Musika zuzenean saioan ezagutu genuen lehen diskoa, orain bat hor bigarrena, zer dago disko honetan? Ber moduan, baina gehiago kantu izanen ditugu, 9 kantu bat ditugu. Beti kantu progresibo bat, baina hor ere gehiago kantu baginuen egiteko, gure soinua ere pixkat aldatu da, nahi ginituen gauza behiak ere entxeatu, eta ara ukandugu ere lan polita bat egina irudiaren aldetik, eta zinez konten gira hemen presentatzea disko hori eta vinilo behi hori Durangon. Rock ordenaetan datorren proposamena da Karma, beti ere rock anitza, koloretsua, bide horretan jarraitzen duzu ez? Bai, hori da, beti horretan koloretsua, hautsek ilan eta guzti. Eta baina soinu potenteago bat entzatu gira lantzen eta entzatu gira albezen ongi egiten. Izena taldeko Enekorekin gaude, disko berria kaleratu dute, 4 kantuz, osaturiko disko txikia ez? Hori da, emaidazu izena du, eta bueno, aurten aurkeztu dugu, gure bigarren lana da. Oso ondo, izena taldea Bilbo inguruti datorre musika banda da, musikalki nun kokatzen zarete? Ba, rockan, beti bezala, ezta, bueno, badaukagu erreferente modukoak Queens of the Stone Age, Foo Fighters, hemen Euskal Herrian Berri Txarrak, adibidez, Willis Drummond, eta bueno, uste dut hori batzen baduzu, ateratzen dela gure estilo moduko bat. Beraz, rock energikoa, stoner puntu bat, energia, hor kokatzen da ez? Hirukote moduan, bakarrik gitarra bat, basua eta bateria. Ba hoxe, hemen, izena taldearen disko berria. Durangoko azokan askotariko estanda daude, honakoa oinatiko hainbat musikariek elkarlana indakoa da, eta bertan hainbat talde elkartzen dira. Pixka kolektibura indarra bilatuz ez? Taldetako batek kasu honetan Malkok proposatuen ideia, eurak zela diska barrizea eta atala barri dauen, eta bueno, apura zabaldu gen zaizoi bele kolektiboan oinatiko kolektibo moan ero estantxo bat jarteko aukeria, eta bueno, lau talde animau gara, 3 handiak, Malko, Zentzu Okerra eta Letagin, eta bueno, mentxe gauz. Musikalki herria anitza da oinati eta musikalki denetari dago, baina kasu honetan roka nagus limenez. Bai, bueno, ikustazun moduan, hemen reggaeton jaztu guztauko, bai igual antzinako musika gaixa guztia jaku eta, bueno, gero referentiak izan dienak maite ditugu eta horregatik aukeratu musika hau. Estandean dagoen beste nobea bat, Zentzu Okerra talderen diskoa da, ez? Bai, hori da, atara ginen ekainean, maiatzean grau ginen Mikel Begir iztainen estudixuan, eta, bueno, posika surtunakoak. Aipatu dugu rock hiroetan daudela hemen disko gehienak, zuena nondik nora doa? Ba, bueno, bai dauko punko estilo hori ikutzen dugu, baina, bueno, ez gaze itxitxa guztiz be estilo hortan, ez gaze hor definiduta bez, gurek ez dauko etiketarik, orduan. Hortan dantzan bai, baina apur bat, baria da apur bat sartzen. Ba, hoxe esan bezala, hemen, oinatiko musika nagusi Durangon. Barnetik Xabi Kamarerorekin gaude, Urtzaldeko kidea, eta aurten nobedadea ekarri zuen Durangoko azokara,
urtzen disko berri bat, betiko urtz, baino beste moldaera batean, ez? Bai, kaixo, aurten, aspalditik emiltzan buruan, beste esperientzia bat bezala antzokietan jotzeko aukera hori. Eta, egin ditugu moldaketa oso bereziak, gura bestien moldaketak, egokituak bizkat intimoagoak eta antzokietan jo ahal izateko. Bertan badago beste abesti berri bat, eta pixka bat abesti batzuekin, beste batzuekin baino gehiago ausartu gera zerbait desberdinagoa egiten, baino beti ere pentsatuz, erroetara itzultzearen ideiarekin. Abesti asko izan dira konposatuak akustika batekin, oso era basiko batetik, eta distortzioa bizkat urtu egin dugu, eta jo dugu zerbait eixua behagora. Xabi, eta disko berri batek, kartzen du gira berri bat, eta zuek ere errepidera hurren urtean. Bai, urtarriletik hasita, areto antzokietan joko dugu, Lekeition hasiko gea, urtarrilaren 23an, gero Bilbon, Iruña Gasteiz eta Donostian. Eta urtik aurrera ikusiko dugu. Behintzat horiek izango dira hasierako kontzertuak eta oso gogotxu. Hoxe hemen Durangoko azokan urtz taldearen berriana. Urtarri lotz baten berandutu zitzaidanean zu agertu zinen eta beldurria guzti zenidan. Kanpoan deika ibiltzen dena, lotxarik ez dauka, behin ta berriz ari dena, lasaia eta umela. Nere ondoan Jon Gartzia dago, Gar bezala disko berri bat argitaratu du, bere musika bidean lehenengoa. Jon, zer topatu dezakegu bertan? Hemen aldogune topatu da musika pop rockean jorratzen dugu, izetez. Eta izetez da lan bat, lan pertsonala, proiektu pertsonala da. Eta izetez letrak eta egiten dut berba apur bat, nire autobiografia atxo bat da, horren ningun egiten dut berba. Eta nik uste dut nahiko alaitxue alde batetik, baina alde berien bebai apur bat triste puntu horrek bebai ikuten duaz. Orduen apur bat danetik aldugula aurkitu, nik izango neuke. Zan daiteke urte pile bat moker zaldean jotzen, musika energikoago batean, Gar proiektuarekin esan bezala, parametro ezberdinetan, baina beti intentsitatea mantenduz, ez? Hori da, azkenen, moker zen ibilbidie beste maila bateko esan, azkenen energia, zuk esan doz moduen energia eta lantzen gendun, izerdia. Eta hemen, izerdi puntu bat bai esango neuke dauela, baina egize da bestizek dila pur bat lasaitxu hauek, igual intimo hauek, eta igual emozio puntu horretara bai zeiatzen gara, heltzera. Entzulei eta sentimendu edo ukitu hori, edo ukitu horretara beheltzera. Hoxe, musika berria ezagutu nahi duenak, hemen aukera bat, Gar. Xiberruz taldeko Txomin eta Petxerekin gaude, disko berria atera dute, koloretsua, Xiberrutzen musika bidean, 3. emaitza. Bai, 3. emaitza oso pozik ekipa berriarekin. Sustraiak, Maulen eta reggae musikan. Sustraiak Maulen, gero ejuak, iparaldeko ejuak dira, azkenean, dira iparaldeko talde bat, etortzen da laportar bat dut hemen ondoan. Dira gero azparne alderako joileak, soinu teknikariak azkenean. Bai, Mauletik dator, bena iparalde guzia ongitzen du taldeak. Txomin, taldeko sortzaile ez, baina tipo importantea Xiberruz taldean ez? Lagunak aspalitik ni naiz beraz manexa taldean, ez lapurtara, ez Xiberrutara, baina lagunak aspalditik. Eta sustraiak piskatu gunago joan, sustraiak Euskal Herria, beraz, ezkenan Euskal Dunak dira, beraz, Euskaraz kantatzea klasse familiarekin. Oraindik gauza asko esateko eta beste ideia batzuk baitugu oraindik urtengo garaietako eta. Aipatu du taldearen sustraiak musikaki reggae musikan daudela, disko bakoitzan gauza berriak ekarri dira, reggae mufina bazen hasieran ere,
bestelako reggae motak, beti ere bide berrien bila, ez? Bai, hori da, eta baitu musikari berriak, adibidez hor azkena Peio Ramuzpe, makinak ere menperatzen dugu, beraz makinak sartu ditugu ere pixkat, sintetizadore batzuekin, beraz horregira pixkat, eta horrekin ja dob musika ere pixkat hausnartzen dugu, eta sakondu gehiago, beraz bai. Ba mentxe, Xiberrutz, disko berria, Gabikago estanean, Durangoko azokan. Durangoko azokan jarraitzen dugu, Ondora taldeko lagunak ditut ondoan, Elisa, Ondora taldea, talde berri bat, disko berri batekin. Bai, hori da, bai. Bueno, gure lehenengo diskakin, hain zuzen ere, urte asko zera ikiduguna, baina gaur atera dana. Musikalki zer topatu dezateko bertan? Ba, nik esango nuke denetarik. Nahiko influentzia ezberdinak ditugu, bai, bueno, ibaiten ere influentzia ezberdinak, eta hori batzerakoan be, sortu da lako nahasketa polit eta berezi bat esango nuke. Ibai da taldeko bigarren kidea, esan bezala, biko formatuko banda. Ba bai, zorionez suerte pilo bat eukiro gero grabatzeko ordun. Eta Josu Erbiti, Joseba San Sebastian eta Idoia Zurmendi laguntzia zepelduro gure kantak. Orduan biko formato moru urte pilo bat emon dugu, baina diskonek beste punto berezi bat dauke, eta vamos, tai handiko musikukin batu da, berau grabateko, hasi que. Merina Gris taldeko kideekin gaude, aurtengo azokara nobedade bat kasete formatuko, lan txiki bat, hainbat bitxikeri eta gauzekin, ez? Bai, ala da, atera dugu epe antzeko esan barru, baina epe bat da, literalki, eta, bueno, pixkat diskoa zuloa borobiltzen duen epea da, kontzeptuarekin jarraitzen du, are gehiago kontzeptua borobilduko luke, zuloa zen irtera ditzen da, eta, bueno, de hecho, azala antzekoa du. Azala da jatorrizko argazkiaren variante bat, hiruzpalau argazki dira berez, segida antzeko bat da, eta, bueno, bertan daude lau kanta, horietako bi berri, bat Gorkarekin egin genuen, Gorka Rizurekin egin dugun tesa bat zutan, gero Irerekin atera dugu Trista Bireitaren birmoldaketa bat, eta Mejor kantaren remixa, eta gero badago laugarren kanta bat, sekretu dara momentuz. Eta gero horrez gain egin dugu, sartu dugu bertan barruan kodigo bat, ematen duela sarbidea gure webgunera, bertatik deskargatzeko hainbat, bueno, egin dugu sample bilduma bat, propioa, eta gero diskoaren, zuloa diskoko hainbat kanten pista isolatuak ere bai deskarga daitezke hortik, musika egiteko jendeak horrekin eta erabilera, bueno, asustatzeko ere bai. Pascal, aktibidade osoan dago taldea sorkuntzaldetik, ez? Zuloa diskoa izan zen emaitza lehenengo urte honen hasieran, orain kaseta, diskoietako segida bat, kantuen moldaketak, buruari eragiten beti. Bai, edagu biskatolako gehala, ez? Ez bagaude, bueno, kontzertua gotza ditugun nean, moteltzen genen aurrengo astean ja, lokalea eta zerbait pentsatzen ez da geha. Eta bai dakagoela bain guztet gelditzeko gogo bat edo, nahiz ez? Pixka bat zuk sandezun aktibidari guzti hori pixka gelditzeko, lokalean, igual lokalera joan, baina simplemente jotzera beste gabe ez, ezerra egin sortzeko presio hori gabe, eta bai, bagatuaz momentu batetik non usta apara bat egin dugun, eta gainera erantzuna ere oso ona izan da guretzako orduan pozik gaude, nekatuta, eta baina pozik egindakoa. Ba hemen, Merina Gresen materiala, mai gainean, eskerrik asko eta ondo amaitu azoka. Eskerrik asko zuen. Iner taldeko lagunekin gaude, musika zuzenean estandean, Arrakala izeneko diskoa argitaratu duten. Edorta, zer topatu dezakegu disko honetan? Ba, bueno, sortu eta onaino heldu diren urte honetan, ba, landu gauzen abesti batzuk. Hasikeran erabatekoa izen zen, baina gero taldeki garriz sartu zen eta gauzi aldatzen joan zen, orduen beste forma bat hartuan, non bat abesti etopetan hasi ginen, eta gure arteko elkar ez dakit ezagutze bat eta estilo topaketa bat izan alda. Fidal esan daiteke diskoa rock koordenaetan datorrela, zentzu zabalenean, nun kokatzen duzu zuk diskoa? Ba, pop rockien, emo rock horretan, ez? Nik uste dut, taldeki dedanok edan dugula hardcoretik eta punketik asko, baina bai pop eta batez ere azkeneko, bueno, edortak beti, baina, bueno, bestiok apur bat bai azken urtietan bai emo katalogatzen den zentzu horretan katalogatzen den musika horretatik, eta nik uste dut hortik, ez? Musika sentimentaletik, barrutik irtetzen den horretatik, eta egungo komplejo hori bai musikatik, bai letra aldetik ere, oso
saiatzen gara oso pertsonalak izaten, saiatzen gara interpretaziorako lekurik askorik existen, eta baldin badau galdetu, nahi dugu esan gauzak, eta hori da gure helburu, azkenean, bai. Ba, disko erra, arrakalak, inertaldia. Durangoko azokan jarraitzen dugu, kasu honetan, Mukuru eta Balio dute kolektiboek o musika elkarteek elkarrekin jarri duten estan batean, indarrak batu dituzte, disko ederrek ekartzeko, alde batetik, ze topatu dezakegu Balio dute kolektiboen berrienetan. Ba, berrienen artean daukagu Miseren aldatu, Physis vs. Nomosen Burdingozoa eta Arrabia, gero Pelasek atera du coverrekin egindako disko bat, horrela akustikoagoan, eta Adrian Lopezen azkena Lozorroan epel. Mukuruk ere nobeda pare da dauzka, aipatuko ditugu. Bueno, sak proiektu berria, atera du lehenengo EPA, eta gero Izugoren azkenengoa. Esan bezala, disko interesgarria, disko berriak, baina hemen Maiartean badago zuk zeu musikari zeraen talde batez, Neutroiaren lana dugu, aipatu? Arriskuaren Xarma izeneko disko atera genuen, eta hori, 2024koa. Eta honekin batera beti daude Balio duteren klasikoak edo deituko ditugunak, beti hemen bueltan egoten direnak, oraindik ere jendea etortzen delako eskatzera aurreko diska hauek, ez da. Ederki, hemen, Balio dute eta Mukuru indarrak batuz Durangoko azokan. Sara Zozaiarekin gaude, disko berria atera du, atxa izena du, disko txiki bada, 3 formatu ezberdinetan plazaratuta dago gainera, formatu ederrean, aipatu. Bai, niretzat obra bere horretan da kaset formatuan, Joseba Eskubik egindako portadaren tamaina mantentzen duelako, eta horregatik lehen aukera kaseta izan zen. Gero egia da boloetan eta gehien eskatzen didaten formatua CD-a dela, horregatik mantendu nahi nuen, eta viniloa, igual niretzako egindako formato batez, edo behintzat niri gustatzen zait horrela musika entzutea, hasi que 3 horiek. Dagoeneko diskoa kalean da, eta dagoenek hasi zera zuzeneko aurkezpenetan, Bilboko Gafeantzokian eskaini duzu emanaldi bat, bakarka aritzen zara espektakulo berri honetan, ez? Bakarrik bai, baina gero egia da itziar gara luze daukadala baita nerekin zuzenean, ez dakit musikari, baina bai artista bezala, ze zuzenean egiten ditu bisualak, eta da oso parte garrantzitsua oraingo kontzertu hauetan bai. Hoxe, Sara Zozaiaren berriena, hemen Durangoko azokan. Ekizarakin gaude, Jurgi Argitzalak diskoa garatu zenuen duela zenbait hilabete, zuzena aurkezte duzu, eta hemen orain, Durangoko azokan. Bai, hori da, hemen gaude Maitakutuaren postuan, erabaki dugulako pixkat kolektibo bezala edo gehienak iparaldeko taldeak gira, berarekin lan egiten duguna urtean zehar, eta erabaki dugu elkarrekin etortzeguna, eta bai, plazer bat, genera hori konpartitzea eta kolektiboki egitea asko zobe, zuk badakizu hori zer den. Bueno, zure musikabidean 3. lana dela esan daiteke, musika zuzenan telebista saioan ezagutu duen diskoa gertutik, disko gozagarria jendearentzako, ez? Bai, hilegateko jende bastante etorri zait, ez ninduena ezagutzen ez aurreko diskotik, ez da Uriz Gomondetik ere, eta entzun zuela, eta irratitik edo eta hori seinale hona da, esan dut jende berria ere ungitzen alduela. Eta bai, momentukotz, agera oso hona diskaren inguruan, eta zuzenekoetan ere, dela pixkat beste goio bat hori live looping formatu honekin, normalki jendea ere agapatzen du eta etortzen da. Orain da, jende berrien aurrean jotzea hau da desafioa orain. Bale, esan bezala, hemen Maitakulturako estandean, Ekizaren lan berriena. Durangoko azokak ematen duen beste aukera bat proposamen berriak ezagutza da, nire ondoan Mirari Arana dago, eta Arana izenpean bereren diskoa kaleratu du. Zer topatu dezakegu bertan? Topatu aldoguz 5 kanta, oso nireak, nire bizipenetatik etorritakoak, bereien artean desbardinak, baina osotasun bat bilatu dugu diskoan.
Musikalki ze parametrotan kokatu daiteke diskoa? Ba, esango neuke folk pop kutsua dekola, eta, bueno, ba, pianoak, gitarra akustikoak, entzun dezakeguz. Sinte batzu bai, hortik, esperimentatzen gabizelako, baina bai, gehien bat hori. Imaginatzen du, diskoa kalean, zuzeneko emanaldiak izango dela zure errungo helmuga, ez? Bandarekin, bakarka, nola arituko zara? Bueno, ba hori da, nire erronka nagusia orain zuzenekoak, bi formatu planteatzen gabiz, bat formatu akustikoagoan, eta gero banda formatuan ere, holan banda formatuarekin emango duan lehengoa Bilboko Bira Tabernan izango da, Pirilak 16, eta horri izango da probatei aurkezpena proiektuana. Mi esker. Eskerrik asko. Nere ondoan Iker Lauro dago, disko berriak ekarri du aurtengo liburu eta diskoa azokara, disko bat gehiago zure diskografia oparoan, honakoa, 5. solairutik, zer dago bertan? 7. bakarkako diskoa da, eta nahiko disko kontzeptuala da, 50 urte bete nituen egunean kaleratuta, duela hilabete eskas, eta pixkat horren inguruko hausnarketa bat da, bai 5. solairu horretara igotakoan, nola ikusten dut bizitza hemendik aurrera, bizitakoa, eta hor inguruan dagoen guzti horren inguruko diska kontzeptuala da. Musikalki imaginatzen dut horretik abiatutako bidean zenbait gauza egongo direla, baina beti disko bakoitzean izaten denez gauza berriak ere egongo dira. Bai, nik uste nire disko guztietan bezala nahiko eklektikoa da, estilo desberdin desente daude egia da, normalean baino elektrikoago atera zaitela, bai aurrekoetan gitarra elektriko bastante gutxi erabili nuela esango nuke, eta honetan ardatzetako bat gitarra elektrikoa da. Naiz era suabe baten, distorsio gabea, eta gehin potenziometroa nahiko 2 edo 3 jarrita, baina badu gitarra elektriko desente. Ongi, esan bezala Iker Lauraren disko berriena, 5. solairutik. Gabiga musika ideien estandean gaude, Heitsi dago nere ondoan, debuteko diskoa kareatu du, aurretik musika abentura ezberdinetan ibili ondoren, zure proiektu pertsonala, ez? Bai, lehenengoa. Hori aipatu duzun moduen aurretik ibili naz bai erromerizetan, unbien ikuskizunetan, beste hainbat proiektuetan, baina ja emondot aurrera pausu eta lehenengo bakarkako diskatara dut. Sustraiak aipatu dituzu nindok zatozen, disko berri honetan zer topatu dezakegu? Esperimentazio asko alde batetik, uste hori esperimentatzen ibili garela laboratorizoan, ia zer guztetan jaten, zer ez nondik nahi duten jo, eta uste honen ostien argi zaudekotela norantzan nahi duten joen. Beraz, ikusten zaitut, ja, buruan gauza berriak pentsatzen, ez? Bai, ja, gogoak dekotezia barriro estudiora sartzeko eta gauza barrizek grabetako. Diskoa dula zenbat hilabete atera zen, zuzenekoan era aurkeztu ahal izan duzu, agotxenean egon zara egun hauetan, ze esperientzia taula gainean? Martxoan atara gendun diska, eta orduntzetik 10-12 bat kontzertu eskaini dugu, horretako bate agotxenean lehengunean, eta harrera nahiko nahi izen dugu kontzertuek oso eskertute gauz etorri dan jentiaz, eta bueno, espero dugu hau hasikera izetie, eta emetik aurrera kontzertu gaiza bat arali izetie. Bola hemen, Gabigaren estandean, Heitsiren disko berria. Ez taldeko unaiekin gaude, beraiek ere disko berria kareatu dute, azken urteetan, ibilbide oparo egin du taldeak, ez? Diskoak eta zuzenekoak tartekatzen, eta hemen emaitza berriena. Hauze da, eta greba. Zer dago bertan? Ez dakit zenbat abestiko disko politz bat da divertigarri dana. Lehengo egunean on ginen ahotsenean, Plateronean kontzertua ikusten, eta benetako espektakulo eman zuen taldeak, kantu bat prestaneatzen joten eta publikoa erotuta. Bai, oso guapo San Plateronako kontzertua. Leku oso guapo da. Azkenean azokan barrean izendako kontzertua dizen da jente asko torzan, kontzertu polita izan zen. Hemen ez berriena, eta hortik aurrera, imaginatzen dut eszenatokietan, datozen aste eta hilabeteetan, ez? Bai, dator urterako egon dino behako guz nahikotze kontzertu, udara arte, eta topako gaituzu edo zein plazatan. Hoixe hemen, ez. Beti prest. Ezpalak eta rodeo taldeak berriz ere indarrak batu dituzte, azokan egoteko, eta kasu honetan ere ondoan hortzi dago, rodeo taldeko gitarra jolea, eta aurten ere, disko berri rodeona.
Oidek, ja urte hasierakoa eta eman behar aspaldi ateatakoa dela, baina bai, otsaila inguru hortan ateatakoa, disko berria. Musikalki stoner giroetan abiatu duzuen bidea rodeo taldeak mantentzen duzu esentzia hori, baina berrikuntzak ere badoira bidean, ez? Bai, nik uste disko hau izan zala pixkat, gehien osaiau ginena, gehiena geure burua irikien auki genuna pixkat gauza berria, influentzi berria irikitzeko, eta lehenengo aldi sola geldialdi bat ingenuen baita konposatzeko eta lokalea horta sartzeko, eta azkeneko urtetan gauza berri asko haitzen egon gehala, eta nik uste hori irikilena egon gehan diskoa izan dela gauza berriak sartzeko bide hortan. Hoxe, hemen hortzi, rodeoko kidea, eta beraiekin batera hemen ezpalak taldekoak. Molatu produkzioen estanean gaude eta hemen ere hainbat artista bere disko berriak aurkezten. Zer da zazki topatuko duguna nobedean aldetik alde batetik? Bueno, pixka bat esan da bezala ez, elkartu gara nahiko gertuko, nahiko elkar kolaboratzen eta nahiko elkar saltxan gabiltzan proiektuak, batetik Sara Zurzaren hiri ilunen umeak, duela hilabete batzuk kaleratu eta vinilo formatuan hemen daukagun lan bat, bai CD eta bai vinilo formatuan, esan ezinetik kaleratu dugu duela aste batzuk, hormetan idazten, hori ere CD eta vinilo formatuan topatuko dugu, eta baita Arimasoleko lagunen gaua diskoa, hau ere vinilo eta CD-an, gainera eurek beste vinilo zar batzuk ere ekarri dituzte, beraz nahiko produktu dauzkate hemen entzungai, gure disko zarrak, Sararenak ere bai, eta nik ere postal koleksionistekin, aurrek urtean ekarri genuen diskoa, eta disko zarrak ere hementxe dauzkat, beraz hoiesek hemengo lanak. Estan da nitza, ez, denetari dago, popetik, elektronikora, soulera. Bai, indie pixka bat, esango nuke nik ez, esan ezinen kasuan, ez dakit janire gola definitzen duen, baina lizentzia hori hartuko dut. Bai, indie pop, pop dantzagarria, Sararen kasuan badoa ez, doinu dantzagarrietara ere, eta Arima Soulek baditu ez, funk eruntz, disko musika eruntz ere joerak, akaso postal da pop edo pop rock soienean, tradizionalenean errotutako proiektua, baina bai, badagoan iztasun puntu bat, poparen aterki zabal horretan, giro dantzagarri eta gora, giro intimo eta gora egiten ditugun bidaiak edo. Mirua taldeko estanean gaude, Maitane dut hemen nero ondoan, gaur bakarrik utzi zaituzte, baina lau egun hemen Durangon intentsoak ez? Bai, egia esan pixka sensazioa udaleku bat balitz bezala, guk hemen sortu dugu gure mikromundua silitiatarrekin eta potatokin, eta, sensazio intenso sensazioa, baina aldi beren oso kontentu eta eskertuta. Durangoak azokara ekarri duzue, zuen Iraupeluzeko lehenengo diskoa izan daitekena, duela zenbait hilabete argitaratu da, hemen dago fresko, ez? Hemen dago fresko, baina bukatu zaizkigu ale guztik. Egia esan diska guztik saldu ditugu, hau ez genuen espero. Eta hemen ekarri dugu Miruenea gure azken lana. Aukera auki genuen ere Platerun aurkezteko, larun bat gauen. Eta oso kontentu eukidun harrerakin, jendeak nola pertsibitu duen, jendeak nola dantzatzen ere, eta oso pozik. Miruaren da zuen azken diskoa, baino espektakulo kontzertu berezi batzuk eskaini behar dituzue, datozen hilabeteetan, Gazeta Lorioz izenpean, zer izango da hori? Haingoz gauza gutxi aurreratu daitezke, baino esan dezakegu Mirua inoiz ikusi ez dugun bezala ikusiko deula estenatokin. Hor utziko Donostin eta Bilbon gertatuko dira bi kontzertu hauek, eta hor gabiltzaia burua txanpa hortan jarrita. Bitartean gozatuko dugu diskoarekin eta adi egongo gara kontzertuetara. Eskerrik asko. Mi esker. Bai.